Duela aste batzuk Biteri ikastetxe nagusia barrutik ezagutzeko aukera izan genuen, baina ni bezala askok ikasle pisua aukeratzen dugu. Aste honetan 2 ikasle pisutan egon gara eta beraien arteko tirabirak ezagutu ditugu. Ez joateko eta etortzeko Bilbotik hona egunero, pisu hartzea igual komodagoa delako ez. Pisu honetan bizti gara 6, gehala... Eta kalexi zen! Gu lauk ikaskideak gehala, gure katua kalexi, eta gero Erasmuseko ikasle bat. Beste herri bateko pertsona batekin konpartitzea igual esperientzia polit izan daitekeelako. Justo gainera hemen gaude 3 klase berdinakoak. Orduan batek egiten badu lana, zuk ikusten duzu eta nik lan hori egin behar dut. Bai, laguntzen gara eta motibatzen gara gure artean. Ikasle pisuetan, garbiketa eta gelen antolaketa izan ohi dira arazo gehien ematen dituzten gaiak. Etxeak dauzka lau gela, edo erabaki genuen Erasmuseko antzeko izatea gela bat berantzako, eta gero beste 3 gelak antolatu gu lagun artean. Daukau etxeko lanan taula bat azaroan ingenuna, eta indikan dago fase teorikon. Moinikan onartu behar dugu eta gero praktikan jarriko dugu. Fiskat, igual gauzak zikin daudenean, zikin daudela ikusten dugunean, egiten dugu ez. Normalean beti sukaldea eta komun izaten da zikin dagoena, bestea ez dago inoiz hain ziki. Ez ginean pasa inundik sortuan esateika bat. Eta edo limpiaza general. Kostra gehien egotea sukaldean da. Hainbeste denbora elkarrekin pasatzen dutenez, pisukideen artean harreman bereziak sortu daitezke. Bakoitza da hain estremo puntakoa. Brújula bat ez dela gara, gure pisua. Bakoitza da... Norte, sur, este, oeste. Nik adibidez jotzen dugu gitarra. Gero Julenek erakutsi dit abestiren bat teklatuarekin. Benak bera jotzen dugu trompeta oso ondo. Gitarra pasaren urtean, honek irakatsi zidan, dena frogatzen duzu eta azkenean. Ostegunetan bildu gara. Pintxokora joan ordez, hemen gelditu lagunekin eta... beranduago atera. Ikasle pisuetan ohi baino gauza gehiago pasa daitezke. Behin hola genden pixun, eta derbente katu gara hor dago, salan! Eta ez zitzela inon. Eta gela guzti behiratu eta inon etzean. Balkoia aterazan, eta biztilagunak baita erikita zeukan, eta sartu zen biztilagunan kuartoa. Igual giltzak ustea, eta joaten mobiliarera giltzak eskatzera. Argia joatea eta ikustea buzoian daudela fakturak ordaindu gabe. Gero gaza bukatzea bai dutxatzeko, eta bai arazoak dira, txufeak direla txikiak, eman zaharrak, eta orduan konektatzeko gauza berriak ez dira sartzen. Eta behar ditugu adaptadoreak, izan beti malabareak. Kontua kontu, batzuk behintzat oso gustora daude pisua partekatzen. Donos tireletan bakestan peretan bat ikutzen, eta nola mentatzen.